Gaueko 12:29 bi eta bat irabazi dio Realak Bartzelonari eta Rino Matarazzoren boladak aurrera darrai. Atletico Madrilen aurka egin zuen debuta urtarrila hasieran eta gaur urtarrilak 19 den honetan ez du oraindik norgehiagoka bakar bat ere galdu New Jerseyko entrenatzaileak. Anoetan jokatu da norgehiagoka. Lehen mailako 20. jardunaldiari zegokiona eta aipatu moduan Gipuzkoako taldeak eraman du garaipen garrantzitsua epiko horietakoa lortu du gaurkoan Realak inolako zalantzari gabe. Gogora ezagun aurrekoan bi taldeek kopa izan zutela, batetik Realak bina berdindu zuen Osasunaren aurka eta azkenerako penaltietan irabaztea lortu zuen. Bartzelonak berriz eta 80 minututan irabaztea lortu zuen Racing horiek horrela. Hansi Flickek eta Rino Matarazzok honako 11 hauen aldeko apustua egin dute Realean. Alex Remiro izan da atepean, lauko lerroan atzealdean Jon Mikel Aranburu jokatu du eskuinaldetik, Sergio Gomezek ezkerraldetik, Zubeldia eta Jon Martin izan dira atzealdearen erdialdean, Turrientesek jokatu du euskarri moduan, Soler eta Brais Mendez laguntzaile zituela barnekaldetik eta goian eskuinaldetik Takekubo, ezkerretik Guedes eta puntan Mikel Oyarzabal izan da. Bartzelonak berriz 4-3-3ko sistema ezarri du baita ere zelaian, Joan García izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Kundek jokatu du eskuinaldetik, Baldek ezkerraldetik, Erik García eta Kubarsi izan dira atzealdearen erdialdean, Frenkie de Jong kapitaina euskarri moduan, Pedri eta Fermin barnekaldetik laguntzaile zituela eta goian eskuinaldetik Lamine Yamal, ezkerraldetik Dani Olmo eta puntan Ferran Torres. Norgehiagokari ezin hobe ekin dio Realak, izan ere erdiraketa baten ostean Mikel Oyarzabalek buruz gola erdietsi du, baina epaileak balio gabe utzi du. Egia esan norgehiagoka hasiera benetan zoroa izan da, izan ere lehen minutuan Mikel Oyarzabalek gola egin du, baina aipatu moduan epaileak balio gabe utzi du, baina Bartzelonaren erreakzioa ere berehala etorri da. Hansi Flicken taldeak hasieratik izan du baloiaren jabetza, baina Rino Matarazzorenek hasieratik asko estutu dute Bartzelona, oso gainean zeuden, intentsitate ikeragarriarekin, oldarkortasun handiarekin jokatu du Realak Bartzelonari jokatu behar zaion bezala, eta 8. minutuan Ferminek gola egin du, baita ere Realaren atzealdeko akas baten ondorioz, baina ez barkatu. Akas baten ondorioz ez, falta egon da aurretik, Ferminek areaz kanpotik gola egin du, oso ongi eman dio Andaluziako jokalariak, baina epaileak balio gabe utzi du aipatu moduan aurretik zelai erdian egindako falta baten ondorioz, beraz 8. minuturako jada baziren bi gol, baina biak balio gabe, beraz emaitza usnakoa zen, eta hori noski Realarentzat garrantzitsua izan da. Bartzelona bezalako taldeen aurka ongi hastea funtsezkoa bada, baita askotan eurek hasieratik kolpea eman eta gerora ongi defenditu eta beste taldei asko kostatzen zaie markagailuari eutsi edo markagailuan atea irekitzea. 21. minutuan ere Frenkie de Jong gola egin du, baina hau ere balio gabe, eta 27. minutuan Lamine Yamalen gola ere balio gabe utzi du. Beraz, gaur, normalean Hansi Flickek esaten da lerroak ongi botatzen dituela, baina gaurkoan Rino Matarazzoren taldea izan da bikain bota dituena lerro horiek, ezta? Eta, egia esan, Bartzelona gehiago izaten aritzen, Realarentzat oso garrantzitsua zen, oraindik ere norgehiagoka usna joatea eta sinestezina baita ere, baina eutsi dio Realak, eta 32. minutuan Gonzalo Guedesek haze jokaldia egin duen. Oroar, haze partida egin duen Portugalgo jokalariak. Oso ongi ari da, denboraldi honetan zehar, badirudi Valentzian eman zuen maila hori berreskuratzen ari dela Portugalgo erasoko jokalaria, baina gaurkoan bereziki partida oso ona, oso osatua egin du, zelaiko gune guztietan izan da, eta hau izan da, lehenengo golaren jokaldia hain zuzen ere, horren adibide nagusietako bat. Gonzalo Guedesek barnekaldera egin du, bere gorputza sartu du baloia mantentzeko, Takeku hori eman dio, egalez aldatuz, berriro ere bertaratu da, Takekubok berriro ere Guedesi eman dio, Guedesek bigarren zutoinera Oyarzabal bakarrik zegoenean
jaurti du eta Mikel Oyarzabalek boleaz ez du barkatu. Joan den astean Osasunaren aurka gehiegi barkatu zuen Eibarko aurrelariak, zenbait kritika ere jasan zituen, naiz eta gerora penaltien txandako bere penaltia erdietsi ostean apur bat baretu ziren, baina ez zuen bere gaurik onena izan, eta amestutako gaua izan inondik inora ere partikularki behintzat Mikel Oyarzabalek gaurko amaina 32. minutuan berak ireki du markagailua, eta Realarentzat horiek albiste onak ziren. Bartzelona partida oso ona jokatzen ari baitzen, aipatzen ari garen bezala, baina Rino Mataratzok oso garbi izan du, zeinek izan behar zuen Realaren jokoa, zelaia handi egin, zelaia zabaldu, bazekien Bartzelonari atzealdean eta bizkarra aurkitu ezkero hormin egin daitekeela, eta horretan saiatu da hasieratik, naiz eta Bartzelonak bere presioaren ondorioz horretara deseroso aritzera eraman duen Reala. Hala ere, partida ona jokatu Realak, goitiberakoa esango nuke, bestela Bartzelonari ez dago irabazterik, eta Bartzelonak gehien bortxatu duenean ikeragarri bortxatzen duen taldea, baita pentsa aipatu dugu, 3 gol kendu dizkiete, gero gainera 45. minutuan ere penalti bat egin dute, baina jokoz kanpo zegoenez ondorio epaileak balio gabe utzi du, beraz hor ikusten da Bartzelonak bortxatu duela, saiatu direla Hansi Flickenak alde batetik eta bestetik, baina Rino Mataratzorenek zortea ere lagun, noski, askotan Realak denboraldi honetan eta joan den urtean ere gertatu zitzaion, baina ez du zorterik eduki, gaur zortea izan du, eta hori izan da lehen zatiaren isla nagusia, ez da, eta bigarren zatian hasi ordurako 47. minutuan Dani Olmok bigarren zatian esango nuke Bartzelonako protagonista nagusiak zutoinera bidali du baloia. Bigarren zatian benetan Dani Olmoren klaseko jokalari batek barkatu ezin dituen aukerak barkatu ditu Bartzelonako jokalariak. Ia esan horretan ere Realak zortea izan du, izan ere ez da defenditu dituen jokaldia, ez da defenditu duen zerbait izan, baizik eta zutoinera, bota ditu, hau da, zutoinak ekidin du, Dani Olmo gaur pare bat edo 3 gol baita ere sartzea, kontu jada Bartzelonak lehenengo abisua eman du, baina Realak berean jarraitu du, Bartzelona baloia zuenean presioa altu egiten, Lamin Jamalek eta Dani Olmok hartzen zutenean, behar bada Bartzelonako bi jokalari arriskutsuenak eurak baitziren, Lamin Jamalek ez du aipatu, baina partida bikaina jokatu du, oso zaila da Lamini baloia kentzea, gaurkoan Realari ikeragarri kosta zaio, galtza bete lan egin behar izan dute Lamin defenditzen, eta askotan lortu ere ez dute egin, baina beste eroi bat ere izan da gaurkoan, eta hau letra larriz eta ongi azpimarratuta aipatu behar dugu. Aspaldi honetan kritika ugari jaso ditu Alex Remirok, baina gaurkoan ze partida egin duen, zenbat baloi atera dituen eskuarekin, esku magikoak atera ditu, eta gaurkoan laudorio guztiak, eta esango nuke MVP-a ere bera izan dela, inolako zalantzari gabe. Merezi zuen Remirok halako norgehiagoka bat, azken finean beretzat ere etzen bat ere une erraza, azken norgehiagoketan akats larri xamarrak egin izan ditu, aurrekoan gainera Kopan Unai Marrero aipatu genuen bezala eroia izan zen, eta horrek behar bada Remiroren titular postu hori behar bada zalantzan ere jarri zezakeen, kontu gaur Remirok esan du, ni hemen negok eta oraindik ere honetarako gai nauk, eta alaxe izan da, 3 palau geldik eta ikusgarri egin ditu, ikusgarriak benetan, kaskanteko atezainak, eta horrek mantendu du Reala zutik, horrek mantendu du Reala bizirik, eta zeinen garrantzitsua den atezainak bere lekuan egon behar duen unean, ez da. 58. minutuan aldaketa bikoitza egin du, Turrientes eta Brais kendu ditu, baina Turrientes beste behin ere partida oso ona jokatu du, nortasun handiarekin ari da Beasaingo erdilaria, Imanolekin joan den denboraldian eta urten Sergio Franciscorekin ez zituen minutu asko izan, bazirudien gainera taldetik erabat baztertuta zegoela, naiz eta tarteka minutu soberakin batzuk jokatzen zituen, baina Rino Mataratzok badirudi Turrientes berreskuratu nahi duela, hor jokalari ona ikusten du Realarentzat oso baliagarria izan daitekeena, eta Turrientes konfiantza hori noski itzultzen ari da behin eta berriro. Eta hori oso garrantzitsua da, bainat Turrientesentzat, azkenean hor zurrumurruak ere izan ziren, Osasunara joan behartzuela, eta abar,
baina azkenerako geratu da, Rino Matarazzok beregan konfiantza dauka, eta aipatu moduan bera konfiantza hori bueltatzen ari da. Gainera, euskarri moduan ari da, Imanol eta Sergiorekin gehiago barnek aldetik euskarriari laguntzen aritu izan da, beste batekin lagunduta, orain ez orain bera ari da euskarri moduan, momentuz behintzat Gorrotxategiri berari ere postu hori jandio, titular moduan, ikusiko du, horreta hori mantentzeko, lerro honetan mantentzeko gai ote den Beñat Urrientes. Eta bestetik Brais Mendez, gaurkoan bai, azken boladan partida onak egiten ari da, baina ez gara behar badal lehengo Brais Mendez ikusten ari, gaurkoan ere gutxitan hurbildu da areara, gutxitan izan ditu aukera, baina egia da goitik eta gaur Reala aurrekoa, baino askoz ere finago eta hobeto aritu dela, Egia esan, Bartzelona bortxatu duela ikusita, hori ere aipatu eta onartu beharra da hor, Reala gaur goitikan baloi asko irabazten aritu da, oldarkorrago aritu delako behar bada baita ere, eta Braisen noski horretan erroa handi bat izan du, positiboki. Odriozola eta Gorrotxategi atera dira, Álvaro Odriozola badirudi berreskuratzen ari dela, pixkanaka aurrekoan Osasunaren aurka norgehiagoka bikaina jokatu zuen, eta esan nuke gaurkoan Bartzelonaren aurka are hobea jokatu duela. Odriozolari eskatzen zaio, ez azkenean galetik lasterka egin, alik eta gehien alboko marra bilatu eta aurkariaren atzealdea ustea, gaurkoan hori behin baino gehiagotan lortu du, motivazio estra batekin irten da, aurrekoan ere alaxe irten zen, eta badirudi, Matarazzok beregan ere baduela konfiantza, tarteka-marteka ateratzeko, eta Odriozolari horrek noski motibatu egin dio, inolako zalantzari gabe. Eta bestetik Jon Gorrotxategi ere partida bikaina jokatu du, oso ongi ulertu du zein zen eginkizuna, erasoan aritu behartzen ankorantzailego, baina tentuz atzean geratu baloiak berreskuratu ditu, mugitzerako garaian ere Realaren jokoan eragin handia izan du, eta benetan horgeiagoka bikaina, eta Bartzelona pixkanaka asko behartzen ari zen Reala, aldaketa hirukoitza egin du pentsa, Ferran, Alejandro Balde eta Olmo kendu eta Rashford, Cancelo eta Lewandowski atera ditu, Ferranek ez du partida hona egin, gaurkoan ez dute bilatu, ez du errematerik izan, Alejandro Baldek ere, tarteka goian egin ditu erdiraketa batzuk, erasoan hobeto atzealdean baino, atzealdean nahiko ahul ikusi dugu eta esan nuke kubo oso erraz joan zaiola askotan, eta Dani Olmoren bigarren zatia ames gaiztoak edukitzeko modukoa, izan ere pare bat zutoin jo ditu, gerora beste pare bat pase ustel ere behar bada Bartzelonarentzat aukera onak izan zitezkenak, ez da amestutako gaua izan inondik inora ere Dani Olmorentzat. Eta Rashford, Cancelo eta Lewandowski irten dira, Robertrek esan ez du ezertarako aukerarik izan, Cancelo ere desegoki ikusi dugu, oraindik ere ritmoa falta zaio Bartzelonako hegaleko jokalariari, eta Rashfordek ere, gerora gola egin du, gero aipatuko dugu, eta egia da, Lewandowski irten eta aukera izan duela, 76. minutuan, baina hori ere balio gabe geratu da, ezta. Eta 78. minutuan kubo hautsi egin da. Take Kubo partida ona jokatzen ari zen, aurrekoan egia da Osasunaren aurka beste norgehiagoka oso exigente bat jokatu zuela Japoniako jokalariak, gaurkoan jada bere gorputzak nahikoa da esan du eta traktoretxoan irten da zelaitik, anoetako zaleen txalo artean, Take Kubo, eta egia esan, Realarentzat horiek albiste txarrak dira, oso txarrak esan nuke, eta badirudi Celtaren aurkako norgehiagoka horretan ez dela Take Kubo izango, ikusiko dugu, kopako hurrengo norgehiagokara, otsaiaren 4 eta 5 jokatuko dira partidak, ea horretara iristerik duen Japoniako erasoko jokalariak. Eta bestetik Sergio Gómez ere kendu du, Sergio partida oso ona egin du, egia esan ez zuen bat ere lan erraza Laminen aurrean, baina ongi utzi dio, naiz eta ez dizkion baloi asko lapurtu, eta Barrenetxea eta Haien irten dira, eta oso garrantzitsua izan da batez ere Haien, Barrene saiatu da, baina behar bada Realak une batetik aurrera ez zuen, Anderren abiadura eta desberdintasuna markatzeko gaitasun hori behar, baizik eta gehiago Haien bezalako jokalariak, ez atzealdean lagunduko zutenak eta erasoan tarteka erdiraketak ipiniko zituztenak, 70. minutuan Lamin Yamalek baloia erdiratu eta Rashfordek buruz gola sartu du, Realea ez da bera etorri,
zaleak bai apur bat izoztu dira, baina 71. Minutuan Realak ez dio Bartzelonari gola ospatzeko betarik ere eman, izan ere haienek baloia hartu, Carlos Solerri eman, Solerrek erdiratu eta Guedes hortxe zegoen eiztaria usoaren aurrean bezala zain eta baloiari sekulako zartakoa eman eta 2-1 ezarri du. Zoramena nagusia noetan 71. Minutuan eta hortikan aurrera bai majo sufritu du, Bartzelonak alde guztietatik izan ditu aukerak, baina Realaren gaurko atzealdeko lana oso aipagarria izan da. 82. Minutuan Aranburu kendu eta txaleta txarra atera du Mataratzok, kasu honetan Aranburu partida ona jokatu du, hasieran eskuinaldetik aritu da, gero bost atzelarirekin hasi denean atzealdearen erdialde horretan kokatu da Zubeldia eta Jon Martinekin batera, eta gero txaleta txar atera duenean, partida ez du erasan, txaleta txarrek ongi aritu da goitik, eta pixkanaka Reala eusten, ez? Baina hala ere atzean sartu gabe, Bartzelonak ez du lortu Reala atzean ere sartzea. 85. Minutuan Kunde kendu eta Bargi atera du, jada erasora joan beharra zeukan, Jules Kundek izan ditu aukerak, erasokor parte hartzaile ibili da, baina zehaztasunik gabe, naiz eta 85. Minutuan aukera nabarmena izan duen kasu honetan. Langara joan zaio baloia, ze aukera Realean edo anoetan bakarren bati bihotzekoak ere eman behar zion ordurako. Kubarsi atera du Gerard Martinen ordez gero, Kubarsiren partida egia esan, atzealdean tarteka Bartzelonak arazoak izan ditu, zuloak utzi ditu, Reala saiatu da horiek baliatzen ez, baina 86. Minutuan etorri da gakoa, ez jokaldi garrantzitsua izan ere, Soler epaileak barrean begiratu ostean kalera bidali du. Nire ustez ikusi dudan irudiagatik behintzat etzen kalera bidaltzeko modukoa, hor nahiko azpitik, kontua kontu Gil Manzano kalera bidali du, eta Rashfordek ze aukera izan duen, baina Remiro beste behin ere eroi, azkenerako Realak garaipen epikoa lortu du aipatu moduan, 9 minutu jarri ditu epaileak, baina ez dira nahikoa izan Bartzelonak norgehiagokari buelta emateko. Egia esan pultsazioak oso altu egon diren norgehiagoka izan da. Realak gogotik egin behar izan du lana 3 puntua lortzeko, bere aukerak baliatu ditu eta hori funtsezkoa izan da. Begira, hementxe ari naiz ikusten pantailan 127ko baloiaren jabetza izan du Realak eta 173koa Bartzelonak. Pentsa datu horrekin zer esan daitekeen, eta hala ere Realak 3 puntuak eskuratu ditu, garaipen epikoa inolako zalantzari gabe, behin eta berriro aipatuko dugu, gutxitan ikusten den horietakoa, baina kontua kontu, Hansi Flickek anoetan irabazi gabe jarraitzen du, eta une honetan Reala 8. postuan da, 24 punturekin, eta Bartzelonak lider jarraituko du 59 punturekin. Ikeragarria gaur Realak lortu duena, gogoratu Realak 2, Bartzelonak 1, San Sebastian eguna ate joka dugun honetan, anoetan.